erabiltzearena da, ez dauka zer ikusi nire kasuan adibidez, arlo jurisdizionalarekin. Bardin da, zigor arloko kontu bat, zibilikoa, eskontza auzi bat, edo lan arlokoa. Kontua da, ia bezeroak nahi duen edo ez duen nahi. Eta bezerari informatu behar zaio, eta gero bera prest badago, azken finean, gu zerbitzu ematen dugu bietan, euskeraz, gazteleraz. Gehienetan horrek markatzen du hasiera eta hortik hasita izapide guztia ez. Bezeroaren euskalduntasuna eta horretan edo euskeraz jardun nahi duen edo. Ona zatoz eta galdetzen dizute, baina ez duzu itzultzailea eskatu. Horrela azten bazara, eta azkenean urtean poderioz nik onartzen dut. Horretan, apur bat, eta azkenean nire kasuan bezeroak bai markatzen du, baina gero segun eta zelako gauzak egin behar dituzun, deklarazio bat bada, edo epaiketan deklarazioa, edo garrantzia dauka, entzuten duenak euskalduna den, edo ez, ez da errepikatzearen, hau da, itzultzaile batek zure hitzak interpretatu behar dituela, baizik eta zuzenean zure epaitu behar duenak ez zaituela ulertzen. Eta orduan horrek, noski, segun eta zelako adibidez arlopen zigor arloan, zelako defentsa egin nahi duzun, edo horre garrantzia dauka. Hau da, epaitu behar duenak ulertzea edo ez, zuzenean ulertzea gauzak. Eta zoritxarrez, epai euskaldunen porzentai oso basua da, eta ez dago bermatuta, zerbait euskaraz aurkezten baduzu, izango duzula epaitegitzeaz batean prozesu euskaraz aritzeko normaltasun osoa. Deklaratzera etortzea zigor arloko edo, deklaratzera etortzea, bezeroa euskaraz egiteko asmoarekin, eta, etorri, euskaraz egingo dugu, edo lehenengo hitza euskaraz, eta esatea, ez duzu itzultzailea eskatu. Euskaraz egin nahi baduzu, igual beste egun batetan egin beharko dugu. Geure kasuan azken epaiketa honetan, sorte hon izan genuen, epai euskalduna zelako. Eta, horrek, ematen du, mirari bat bezala diozu, zein ondo. Askotan egiten gertatzen da, hau da, bezeroak euskaraz egitea, deklarazio ez dakizu, baina berozuk informea, berderaz egitea. Epaiak ez dut ulertzen. Nahi dozulako, epailan zuzenean, ulertzea. Nik uste dut legaldetik posible dela hori holan izango dela erabakitzea. Ze bestela ez da lortzen euskararen kasuan hizkuntza eskubide bat urratzen ari da, ezta? Eta gainera banaketa printzipioarena oso relatiboa da. Bada jurisdikzio desberdinetan, segun ze asuntoa, badakiko zein izango den epaile. Espezializazioa dagoelako. Positiba dira epai euskalduna denean, benetan. Segerik, itzultzaileak izango duena, hor fiskalak nola hartuko duen, edo beste norbaitek ez badu lertzen, nahiago dugu dana, jende guztiak ondo jakitea esaten den. Baina epaiek ulertu baduzuk esan duzuna, lasai geratzen. Orduan positiboena epai euskalduna denean, ez da? Bai, eta jarrera positiboa funtzionaren aldetik eta... Epaile bat, hasi nintzenean, eta zigor arlora etortzea bat, kanpotik gainera, kanpotik, ez Euskal Herritik, kanpotik, nik uste dut etorri zala gauza asko ezagutu barik, Euskal Herrikoa, baina ikusi zuen justo intsumisioaren mugimendua zegoela, euskararen ingurukoa, apur bat kutsatu, zentzurik onenean kutsatu zala,
liberatu zen eta urte batetan epaiketak euskaraz egiten zegoen.